Ez txekia motel, ez txekia. Momentu hartan behar bada, bueno, tokatu zalako, elkarrizketa haitxeko modua gatik, edo erantzuteko modua gatik, edo esan ziren gauza gatik, edo galdetzailearen jarrera gatik, ba, bueno, jendeak, ez txekit, jakin ginez, edo, hola, bazidurik gizarte aldatu dela, eta gaur eguneko komunikabideek berri hauetan, ba, eragina dutela zenbait gauzek ez. Gertatzen dena den, jendeak uste duela, elkarrizketa izan duzela 5 minutuko xati hori. Elkarrizketa, bueno, elkarrizketa edo zerbait esategatik, ba, ordu bat pasako hauen. Orduan, gai hortan ikusten dut tipua nola hitzen dan. Ba, beste gai batzuetan ere berdintxu. Zer, zeatik, respeto batik, jarraitu nian, ez, erantzuten eta gauzetan. Baina behar bada, hori duk, ez, jendeak ikusi zati hori, eta seguraski beste zati batzuk ikusiko balitu ere, nahiko bereziak izango liek. Bueno, ez egiat, ba hori xe, analisi modura, ez? Gaurko gizartean gauza batzuk estanda nola egiten duten, ez? Igual, bulego baten lanean ari den batek, ba, mezua bihartzen zide beste batzuri, haizu ikustazu hau, eta haie beste batzuri, eta zup, ikendi momentu batean, ez? Eta beste batzuk, ez, bueno, ez egiteko hori esititzen denik ere,